Olioa biziklatzeko planta honetan hilabetean 5 tona plastiko sortzen dira. Olioa duten botilak ustu eta txikitu eta gero. Beti izan dugu buruan hondakin honi erabilera bat bilatzea. Para este residuo, ¿no? Entonces, Rafrinor enpresak Bizkaiko herrien 80% jasotzen du olioa. Gaikerrekin kontaktuan jarri zen botila hauei erabilera bat eman ahal izateko. El reciclado mecánico lo hemos descartado. Birziklatze mekanikorako ez da egokia, oso zikina dagoelako. Material oso ezberdinak daude eta ekonomikoki ez da bideragarria. He visto, no son económicamente viables. Baina erregai alternatibo egokia izan daiteke. Tienen las características idóneas para... Labe eta zementu fabriketan erabiltzeko oso egokia da, erregai alternatibo bezala. Sukalde olioa gehien kutsatzen dutenetariko hondakina da. Litro bat oliok 1000 litro ur kutsatzen ditu. Baina hau eginda, ekidin daiteke. Rafrinorrek 400 tona jasotzen ditu urtean eta biodiesela egiteko lehengai bezala saltzen ditu. el biodiesel fabricado con aceite usado Olioarekin egindako biodiesela gaur egun dagoen jasangarriena da. es el más sostenible que hay hoy en día. Oraingoz ez dute plastiko nahikoa sortzen etekin komertziala ateratzeko, beraz olioa bakarrik saltzen jarraituko dute.